Topatu ginen hainbat ikerlari gazte, berreun bat eta parte hartu nuen ekitaldi handi hortan, eta hiler main inguru eta itzaldi ezberdinak egon ziren, eta bereziki urtik erran duen ezala, arlo guztietako ikertzaileak bildu ziren Ilunian, eta niretzat aski bikaina izan zen hemen bakarrik euskal ikasketak egiten baitira, eta beste arloetan girerarik ezin dugu euskaraz lan egin. Orduan horregatik, guretzat bikaina izan zen, ekerlari guztien artean topatzea, euskaraz egitea, eta euskaraz gure lana zabaltzea. Zabaltzea eta zabaltzeko. Orduan, gomitatzen ditut nire aldetik, Iparraldeko gazte guztiak, baita euskaldiko gazte guztiak parte hartzera. Zeren hor, harreman behiak egiten dira, euskarazko ikerketetan, euskaraz egiten zenen artean, eta gainera, gure laboratorioan berdin, urtik erran bezala, bizki bakartiak gira, gure tesiarekin ari gira gineetan bakarrik, eta harremantzeko beste aukera bat da kongresu horietan parte hartzea, eta horrek lagundu nahi biziki, beste arloekin ere bultzatzen albaititugu gure ikerketak, maiz egoiten gira gure arloan, eta gero ikusten dugu itzaldi bat, ber gaiaz, baina beste ikuspuntu batetik egina dena, eta horrek zabaltzen dizu zure ikerketako ateak ere, eta ate berriak. Orduan, gomitatzen dut parte hartzea euskarazko komunitate intelektual bat sortzeko bai, baina ere beste arloetan egiten diren lanak deskubritzeko biziki intergarria baita eta aberasgarria ikertzen duzularik gai batean edo bestean, hori beste ikerketak ikustea, lantzea, gainera zuk behar duzu aurkeztu zure lana batzutan beste ikerlari batzuei, baina ikerlari horiek ez dute bat ere zure lana batagutzen, orduan behar duzu lan egin justuki zure lana untsa aurkezteko urek dezaten zertaz aiziren, eta lan hori biziki zailala batzutan duzu joaiten sakontzen joaiten zirerarik biskat galtzen duzu zure aria ez. Eta horrek, aukera horrek emaiten dure kongresuari parte intelektual eta zentriko hona da dibukazioarena eta euskara zentzea biztan da. Eta orduan gomitazen ditut Iparraldeko eta Euskalegi osoko ikerlariak parte hartzea diustuki ukan dezaten lehikua euskara zaien lanak aurkezteko. Eta bila. Esker.